Ongi etorri Ikerlari Bideo Podcasteko 3. denboraldiko 2. saiora. Aurrekoan, biran kulturgunean izan ginen Bilbon, eta hemendik besarkada estu bat bidali nahi diegu, badakigulako egoera zaila bizitzen aritu direla. Eta espero dugulako bihotzez egoera irauliko dutela. Badakigulako ere, bertan eskaintzen dituztela Bilbo eta Bilbo inguruko euskaltzalentzat kultura agenda zabala. Eta horregatik espero dugu, etorkizunean ere, aukera izango dutela horretan lanean segitzeko. Badakigu UEUk etxe asko dituela. Bueno, etxe asko ez. Badakigu lagun asko dituela. Eta lagun horiek beraien etxeko ateak parez pare zabaltzen dizkigutela. Oraingo honetan, Euskal Herriko hiriburuan gaude, Iruñean gaude, Katakraken gaude. Eta Katakrak dakizuen bezala, liburutegi bat baino askoz aukera eta eskaintza zabalagoa eskaintzen duen txoko zoragarria da. Eta beraz, eskerrik asko zuen ateak parez pare irikitzeagatik. Gaurkoan, podcasta berezia izango da, udako ikastaroen baitan, UEUk antolatzen dituen udako ikastaroen baitan, grabatzen ari garelako. Eta badakizuen bezala orain arte aurreko denboraldietan gai zehatzen inguruan aritu ginen hizketan eta hausnartzen, eta oraingoan modu zabaleagoan arituko gara. Nabaritzen ditu dagoeneko gaurko gonbidatuak, irrikaz podcast honekin hasteko agian kezkatuta edo urduri ikusiko dugu, eta honena beraiek aurkeztea izango da. Lehenbizi aurkeztu nahi dizuet, Samarabel Temoran, bera ikusentzunezko komunikazioan graduatua da, eta gizarte politikak eta kulturan doktorea. Bere tesia diskurtso ikasketei buruz egin zuen. Egun, EHUn irakasle laguntzaile doktorea da ikusentzunezko komunikazio eta publizitate sailean. Bere ondoan, Xabier Arrastoa Lazkanotegi dugu, eta beratarra da. Mondragon Unibertsitateko energiaren ingenieritzan graduatua da, eta masterra du energia eta potentzia elektronikan. Gaur egun, doktoretza tesia egiten ari da ikerlaneko sistema elektroniko txertatuen alorrean. Mondragon Unibertsitateko seinalen teoria eta komunikazioak izeneko ikerketa taldearekin lankidetzan. Litio-ioiezko bateriak kudeatzeko sistemen segurtasun funtzionalari buruz. Agian gero, pixka bat gehiago azalduko diguzu zertan ari zaren. Eta nire aldamenean, Alazne Irigoyen Dominguez dugu, bera zuzenbide eta zientzia politikoetan graduatua da, eta doktorea ikerketa feminista eta generokoetan. Egun, EHUko irakasle laguntzaile doktorea da, zuzenbidearen filosofiaren jakintzarloan. Diskriminazio zuzenbidean ikertu izan du epistemologia feministetatik. Eta beraz, ongi etorri denoi, eta astea izango dugu onena. Badakizue UEUri eskatu aldiogula edateko eta jateko ezer, beraz nahi bani maduzue orain daukazue aukera. Hasiko naiz oinarrizko galdera batekin. Zergatik erabaki zenuten ikerketa egitea, edo ikerketan hastea? Alazne, zergatik? Nik uste hainbat arrazoiengatik, ezta? Lehenengoa, esango nuke nolabaiteko kuriositate intelektuala edo, kuriositate handia duen pertsona bat naiz, edo hori naizela uste dut, eta, gehiago jakin nahi nuen, ez? Irakurtzea pila bat gustatu zait, eta baita ere, beste arrazoi bat esango nuke, nolabaiteko frikismoagatik, frikismo zentzu honean, ez da? Baina berdintasunaren alorrean, emakumeen eskubideen alorrean, zuzenbideatik, uste dut oraindik ekarpen asko egin alditugula, ez? Eta frikismo alde horretatik, baita ere, ez? Ikerketan murgiltzea erabaki nuen. Eta Samara, zure kasuan agian ere, ezakit lotzen den Alaznek aipatu duen horrekin. Nik uste dut frikismo ezinbesteko osagai bat dela, ez? Hori gabe, unibertsitatean, uste dut oso azkarren azkatuko ginetekela denok. Nire kasua behar bada pixka desberdina da, nik akademian sartu aurretik, edo ikerketan sartu aurretik, berez kazetaritzan jardun izan dut, ez? Aurretikan kazetari nintzen berriagunkarian, eta aurrera egiten da ikerketa edo behar baino gutxiago, seguruenik, baina asko gustatzen zitzaidan ere kazetaritza lana, egunero ikasten nuen zerbait berria, eta ez dakit oso, lurrari eta jendeari eta gizarteari lotutako berrien ikerketa horretan edo nenbilen, ezta? Beste modu bat realitate sozial aldakor horri begiratzeko.
Eta ikerketa pixkat suertatu zitzaidan aukera bezala. Behar bada nik bizitzan ez ditudalako erabakiak horrela hartzen, bezik eta datozen bezala saiatzen naiz hartzen, ez? Eta horrela joan naiz toki batetik bestera mugitzen, baina behin masterra bukatuta, masterreko ia bukaera arte ez neukan batere garbi ikerketarako baliote nuen ere, ni oso galduta sentitzen nintzen masterraren barruan, ez? Eta baina ikastea asko gustatzen zitzaidan, eta beti gustatu zait. Kazetaritzan egunero ikasten nuen sentsazioa naukan, eta hori zan lanaren alderdi politena, ezta? Eta aukera suertatu zitzaidanean, beka bat lortzeko eta tesian hasteko, horri heldu nion, besterik gabe, gustatzen zitzaidalako eta plazer hutxagatik, eta pixkanaka joan naiz, benetan ikusten zer den ikerketa eta hor sartzen. Ze interesgarria aipatu dituzun gauza asko, baina tartean aipatu duzu balio izatearena eta aurreko denboraldian ere horri buruz hitz egiten aritu ginen, ez? Inpostorearen edo iruzurtiaren sindromeari buruz, ez? Baliote dugun, ez dugun balio, nola egiten dugun ikerketa, eta zergatik erabaki genuen horretan, Xabier, ez dakiz zure kasua zein den? Bai, nik nire kasuan ez duen erabaki ikertzia, nik erabaki nun tesi bat egin nahi nula. Eta erabaki nun, ingenieritzako karreran, flujo diagramakin esplikatzen dizkigute gauzak, eta erretziguten. Gradua, laburte. Fletxa bat eskuinera, lan merkatua. Fletxa bat gotxi, masterra. Masterran, fletxa bat eskuin, lan merkatua, bertso bat. Gotxi, tesia. Eta nik eran unik, lan merkatua alik eta berandona. Nego nun, txak, hor gotxi segitu. Eta hola. Eta hola iritsi zinen mundu honetara, baita ere jakin minetik pentsatzen dut, baita ere gogotik, ez? Besteak aipatu duten bezala, eta nik uste dutenak daukazuela, eta nik ere buru hor sartuko dut, daukagula, ez? Ikertzeko gaitasuna, bakoitzak gure arloan, egiten dugula ekarpena, alegina, eta bidean ikasten goazela, ez? Askotan kosta egiten zaigulako horri heltzea, eta horri helduta, eta agian iruzurtiaren sindromearekin lotuta dagoen hori bada, ez, ikertzaileen egoera profesionala zein den egun eta nolako izan beharko luken, ez dakit nola ikusten duzuen gai hau. Samara? Bai, desberdintasun handia dago zein babes daukazun inguruan, ezta? Hasteko eta behin izugarrizko aldea dago beka bat daukazun edo ez daukazun tesi egiteko orduan, horreia sarreratikan edo ateak zabaltzen dizkizu edo zuk zabaldu behar dituzu indar handiarekin, eta gainera da sistema bat nun nolabait barruan daudenak erresago daukaten, baina aldi berean etengabe zure burua probatzen ibili behar dezun, ez? Eta ez da bukatzen tesiarekin, ez? Gero ikerketa karrera edo irakaskuntza karrera ere, etengabeko proba lasterketa bat bezala da, eta zure burua probatu behar dezu besteen aurrean, balio duzula, nahikoa zarela, besteak baino beha zarela, lehiaketak irabazi behar dituzu, kontratuak lortu behar dituzu, eta bar, ez da? Orduan, nik uste bide hori bakarrik egitea oso zaila dela, eta gainera oso gogorra izan behar dula, ez da? Edo daukazu izugarrizko konfiantza zure buruarengan, edo alako baten horrek ondoratzen zaitu, zergatik lehiatu behar deteten gabe, edo zergatik frogatu behar deteten gabe nik egiten dudana nahiko ona dela, ez da? Orduan hor nik uste bigarren galdera erabakigarria da, ea nahiko babes badaukazun ikerketa talde baten forman, ea zure lankidek zugan sinisten duten, ea pixkat ibilbidea eginda daukatenek, ea zurekin kontatzen duten jakinda, zuk ibilbide hori oraindik egin behar duzula, baina hor daukazula potentzial bat, eta orduan nolabait gonbidatzen zaituzten bere proiektuetara. Eta galdera guzti horiek nik uste asko aldatzen dutela ikertzailearen esperientzia, ezta? Zesanik ez, jardun osoko kontratu bat izatea edo ez, hori ere, hor dago. Eta horri lotuta dago ere, aipatu duzun bezala ez, etengabe kanpo ebaluazio bat jasotzen ari gara, eta horrek norberaren autoestimo horretan eragina daukala, ez, aipatu duzun bezala, ez, eta kanpo validazio horrek etengabean zalantzan jartzen duela. Eta baita ere aipatuko nuke agian, osatze aldera esan duzun hori, zortea, badela, ez, momentu eta lekuan egotea, egin ditugun ikasketek horraino iristeko aukera eman digutela, zorteak akotxarten esango dugu, eta aldi berean gizarteari ere interesatzea ikertzen ari garen lerroa.
askotan agian ez daudelako gai guztiak etengabean, ez, pilpilean, ez dakit Xabier horri buruz zure gaian adibidez, ez dakit nabaritzen duzun, ez, ikertzaileen egoera profesionala ikusita, ez dakit adibidez zure kasuan nola ikusten duzun. Bai, bueno, ni ez nago akademian, ni nago zentro teknologiko batin, dagoela erritarte hortan ez, akademia eta enpresan artin, orduan, bai, arloa, ez, egoera profesionala aipatu duzunean, nik burutan batena da hitzarmenak, zein diren, ez, nik kasunetan, Gipuzkoan egiten dut lan, ez, orduan, eri dagokit, Gipuzkoako metalan hitzarmena, eta bertan, doktore gaian figura ez da gertzen, ez, baina tesian ez baitak hautzen badut, eta ingeniero ikertze bat izaten manaiz, ingeniero arkitekto tekniko licenciado, 35.000 euro, pum, mínimo. Hori da ingeniero batek, badun, ez, badun hitzarmena, badun txak, badun lekua. Pentsatzen dut, soziologia edo filosofia iten duen bertze batek, igual, ez dula horreinen zehatz hitzarmen batian bere postua zein den, pero bueno, igual baitere, unibertsitate batekin pentsatzen dut hitzarmenak diferentia direla, unibertsitateekin inbar direla, ez ikergazten etorri zizezkigun, EHUko doktorogei batzuk, ez, horien kondizioak negoziatzeko hor pina egiten, orduan, arloan arabera. Bai, hor ere desberdintasun asko daude, ez? Ramarak aipatu duen bezala, baduzun diru laguntza bat, beka deitzen diogu, baina diru laguntza dira, kontratuak dira, horren alde ere burruka egin zuten, ez? Gure aurretik ikerketa egin zutenak, lan esperientzia modura kontatzeko, ez? Edo hori behintzat aintzat hartzeko, eta gero gaur egun, ikusten ditugun desberdintasunak ere, ez? Asteko eta behin, ze prekarietate suposatzen duen, naiz eta kontratu bat izan, hor lanean aritzea, ez? Ogasunarekin ere nolako burrukak egon diren, urte batzutan, gai honen inguruan, bueno, hor ere desberdintasunak, ez dakit nola ikusten duzun izaera hori alazne, eta nolako izan beharko luke? Bai, begira, bat nator nire kidek esaten dutenarekin, eta zuk Eider komentatzen duzunarekin. Esango nuke alde oso handia dagoela, enpresetan, edo, nolabait ingenieritza motako tesiak egiten dituzten pertsonen, eta adibidez giza zientzietan gauden ikerlarion artean, ez? Eta hor, esan behar dut, nik uste dudala nolabait akademia eta ikerketan murgiltzea, badela klase kontu bat baita ere oso bortitza zentzu horretan izan ere, ez da bakarrik prekarietatea adibidez lan kontratu bat edo beka bat izan ala ez, baizik eta baita ere egonkortasuna, ez, edo aldi baterako kontratuak oso ohikoak dira zientzia alorrean eta ikerketa alorrean. Orduan horrek ere eragiten du ez izatea estabilidade ekonomiko hori eta orduan nork, ez? Egin dezake olako karrera bat, ez? Zentzu horretan elitista da eta klasista da eta bueno, nire familian ez da ezer falta egia da eta ni zentzu horretan privilegiatua sentitzen naiz, baina konturatzen naiz sare bat izan dudalako atzean, beti ni laguntzeko. Orduan pentsatzen dut beste pertsona asko gaitasun handiak izango ez zituztenak ikerketa egiteko ez direla llegatu. Izan ere sistema zentzu horretan oso baztertzailea dela esango nuke. Eta nire iritziz, gai honen inguruan pentsatzen lehengo gunean, oroitu nintzen ezagutuko duzue, Virginia Woolf autorearen gela bat norberarako ensaioa, ez da? 1929an publikatu zuena, oso garrantzitsua izan zen obra, eta gaur egun, tamalez uste dut nahiko garrantzitsua dela, berak esaten zizkigun ideia guzti horiek, ez nola, behar dugun, benetan gela bat propioa, geurea, norberarakoa, pentsatzeko, idazteko, eta, bueno, berak ere emakumeen kasuan, ez, hau nabarmentzen zuen, eta ustut gaur egun hori ere aplikatzen dela, behar dugu, materialitate hori, izateko denbora, pentsatzeko, idazteko, ikerketa egiteko, ez? Eta nik uste dut horre Remedios Zafra filosofoaren proposamenak oso esanguratsuak direla, ez? Eta berak egiten du radiografia oso ona, gaur egun dugun panorama horren radiografia, ez da? Eta bueno, nik uste dut, naiz eta, ez, duela mende bateko obra izan, bere ideiak ikusten dugu, gaur egun prekarietate eta ez egonkortasun hori oso nabaria da ikerketan, eta, bueno, tamalez aurrera, ez, egin beharko genuke. Galdetzen didazu nola izan beharko litzateken, nik uste dut, ikerkuntza sistema irekiago bat izan beharko genukela, eta ezain elitista, klasista, sexista, eta bar, ez, zentzorretan, asko dugu egiteko, esango nuke, bai.
Bai, oso interesgarriak aipatu dituzuen ideia hauek ere, ez? Nor iristen den akademiara eta nola iristen den ere, Bai. ez? Prozesua, bidea, nork duen aukera, Mhm. eta ea pres gauden ere gure ateak zabaltzeko eta lekua egiteko, ez? Askotan hitz egiten dugulako euskararen egoeraz, baina baita ere beste hizkuntza batzuk ditugu inguruan, nolako harreta jartzen diegun hizkuntza horiei, ez? Eta bueno, gurean esan dudan bezala euskaraz aritzen gara edo saiatzen gara. Zeren zein hizkuntzetan ikertzen dugu eta euskaraz ikertzea, divulgatzeak badu alde batetik zentzurik posible da. Zein erronka ikusten dituzue, ez dakit Xabier zure kasua nola ikusten duzun? Nik ikertuten hori inglesez egin dut, eta euskaraz hori pues, UEUko ikergazte edo horretako. Erronka. Bueno, errango nuke Euskara batxula erronka unitz. Ikerketa da bizian parte bat, orduan, bai, ungi gonentzen ikerketan euskaraz egitea, baina bueno, ez dakit, diferentia da, ez, iparraldian, bertako selektibidea basoa, ez dut ez da euskaraz egiten, ez, hor zein berte hemen, ez, hemen Nafarroan berriztikan euskaraz zonifikatua dago, ez, epatu zu Bizkaian, ez, bira elkargun no dagoen, orduan, bueno, benik errango nuke, euskaran egoera hola ikerkota mailan, eluierrekin, eta hemen ikergazte eta hemengo asuntu guzi hauekin, nik agitzongo ikusten dut. Ez errantzuzu bertze hizkuntza gutxituak, badire bertze hizkuntzak euskara baino 10 aldiz hiztun gehiokin, adibidez, Hego Afrikan Zuluera edo Osa edo horko hizkuntza horiek, eta sare sozialetan jendiak ibiltzen ju, TikToken, Instagramen, solasten dute hizkuntza horretan euskara baino nitz ere gehiago, baina horrelako podcastak, horrelako gaiak, inglesez. Eta alde hortikan, ikusten dut ikerketan, euskara ez dago horrein gaizkia. Nazioarte mailan, ez, aipatu dituzu badirela beste hizkuntza batzuk, agian euskararekin alderatuz beste egoera batean daudenak, eta kasu askotan ere eredu garela, ez, kosta egiten bani mazaigu ere batzutan sinistea, gure burua bada eredu, beste kultura edo beste herrialde batzuetako hizkuntza gutxitu horientzat, ez? Ez dakit, Samara, zure iritzia zein den, ez, euskararen egoeraren inguruan akademian, nola ikusten duzun, edo nola bizi duzun? Bai, bueno, ados nago egia da nazioarteko perspektibatetik eta segurenik divulgazio akademikoa hain publiko murritza daukan eremu bat izanik, ohituta gauden dimentsio horiek aldatzen direla, lehia, ohituta gaude beti entzutera, ez? Euskara oso hizkuntza txikia da, nora joango zera euskararekin, ez dago ikusentzunezkorik euskara, nolabait, masa produktuak ez daude euskeraz, ez? Hori da beti entzun izan deguna, klaro, ikerketa akademikoa ez da masa produktu bat, eta orduan hor proportzioak aldatzen dira. Eta nik uste hau gure alde erabili behar degula, ez? Ni saiatzen naiz, bueno, nik aparte suertea daukat, EHU barruan euskera hutsez eta gainera euskeratik funtzionatzen duen ikerketa talde gutxienetako baten nagola, eta orduan gainera hor daukagu gure ikerlerroetako bat, ezta? Ni saiatzen naiz lana euskeraz egiten, eta gero ja ingelesez nolabait. Bi arrazoiengatik, bueno, alde batetikan irakaskuntzara begira, materiala sortzeko besterik gabe ikertu behar degulako baita ere euskeraz, ez du balio etengabe beste hizkuntzetan egin dena itzultzen ibiltzea. Eta beste alde batetikan horrek hizkuntza bera ere legitimatzen dulako. Ez da dalako modu bat esateko, bueno, eske euskeraz fisika kuantikoari buruz ere hitz egin daiteke, ez? Nik ez, baina horri buruz beste hizkuntzetan dakitenek, bai, ez? Eta aldi berean, aukera ematen didalako, eta hau nahiko propio egiten dut, aukera ematen dit gaztelania eta frantsesa puenteatzeko. Eta esateko, bueno, sortuko baldin badago hizkuntza akademiko bat, eta honen inguruan ere mundu guztia ez dago ados, ingelesaren erabilerarekin, eta ia da ingelesak izugarrizko botera daukala, eta espaldin bazera ingelesez moldatzen akademian oso zaila daukazula. Baina nire posizioa gaur egun hori da. Saiatzen naiz euskeraz lan egiten hori dalako nire realitatea eta hor nahi dudalako ekarpena egin,
eta gero nolabait nazioarteko proiektzioa bilatzen dudanean, zuzenean ingelesera jotzen dut. Bai, nik uste akademia nahiko ohikoa dela, ez, ingelesak lingua franca modura, ez, funtzionatzen duela, eta denok onartu dugula, gehiago gutxiago haserre gorroto maitasun gehiagorekin, ez, bera ingelesa erabiltzea, eta horri biltzen garela, ni behintzat, batzutan izerdia botatzen, ez, testu horien ulermenaren, benetako mami hori lantzeko, horri buruz ere, badakite Garbine berezi hartuak, eta beste ikertzaile batzuk ere lan egin dutela, ez, ingelesak duen nagusitasun horren inguruan, ez. Eta baita ere nola zailtzen digun beste hizkuntza batzuk hitz egiten ditugun hiztunoi, gure lana zabaltzea, publikatzea, zailtasun eta erronka gehiago ditugulako, ez. Baina, gurera etorrita, ez dakite zure kasuan nola ikusten duzun alazne euskararen egoera. Bai, begira, nolabait bat nator nirekideekin, baina baita ere beste zerbait esango nuke. Ez da, nik ustut individualki bai baduela nolabaiteko edo izan dezakela nolabaiteko ez dakit eragin negatiboa, baina bai autu bat da. Nire kasuan autu politiko bat da, edo aktivismo politiko mota bat da. Euskaraz ere publikatzea, izan ere zuzenbidearen alorrean bai ingelesez, noski, publikazio eta aldizkari garrantzitsu asko daude, baina adibidez marko normatiboa espainola da, eta hori da gailentzen dena, ez? Eta orduan zentzu horretan gaztelaniaren nolabait hegemonia edo nahiko argia dela esango nuke. Eta orduan gero egia da, zure karrera profesionalean edo ikerketa alorrean baloratuko dutela zure komatxoen artean esaten den impacto hori, ez? Eta esaten dut komatxoen artean, samararekin bat natorrelako, ez da, nolabait, audientzia hori mugatua da, bai, ja ikerketa edo akademia arlo horretan, baina, bai, haiek deitzen duten impacto hori, dibidez, zenbat aldiz, zitatu duten zure artikulo bat, ez? Osea, oso adierazle, nahiko esanguratsua da, ez? Esango nuke edo, adieratzen du oso ondo, zertaz ari garen. Orduan, argi dago, euskaraz publikatu baldin bada, behar bada, ez du hainbeste oihartzuna izango. Hala eta guztiz ere, nik uste dut zentzua duela euskaraz ikerketa egitea eta euskaraz publikatzea, bai, ja lehenengo gauza gure hizkuntzan egitea, jakintza hori gure hizkuntzaren bidez transmititzea. Nik balio handia ematen diot horri eta gainera ustut positiboki ikusi behar dugula, adibidez adimen artifizialarekin, ez, gero eta itzultzaile teknologiko eta modelo hobeak ateratzen ari dira, ez? Eta, zeba ez behar bada, testu oson bat euskaraz izan dezakegu, eta adibidez, teknologia ezberdinaren bitartez, pasatu dezakegu beste hizkuntzetara, ez? Positiboki ere hartu dezakegu zergatik ez, euskara, ikerketa euskaraz sustatu eta erronka hoiei aurre egiteko tresna ezberdinak garatuko ditugula zentzu horretan nolabait positibo izango nintzateke, bai. Gero ikusten dudana da horren inguruan adibidez aldizkari gehienek duten korsea, ez, itxitasun hori, zuk ingelesez argitaratzen baduzu lan bat, baimen askatu behar duzu euskaraz argitaratzeko eta askotan bai euskarazko aldizkariak edo eta bai ingelesekoak ez dute baimenik ematen horretarako, ez? Eta pena da, ez, lan hori argitaratua dagoelako eta ibili behar dugulako, nolabait aldaketak egiten, argitalpen hori beste modu batera onartzeko, eta zailtasun guzti horiekin, eta denbora eskaini behar diozu, ez? Nolabait zure aletxoa jartzen, nahi duzulako alde batetik euskarazko korpus hori aberasten jarraitu, eta bai alde batetik gure eguneroko lanerako, interesgarria den hizkuntza hori sortzen dugulako, adibideak ematen dizkiegulako ikaslei, eta era berean ere, garrantzitsua delako gure egoeraren inguruan daukagun errealitate hau zabaltzen jarraitzea. Bai guk kanpoan gertatzen den hori jasotzeko, baina era berean ere hemen egiten ditugun lan horiek baduten balio eta sinesgarritasun guzti horrekin zabaltzeko, ez? Eta askotan niretzat adibidez erronka handiagoa izaten da euskaraz argitaratzea, ez idazteagatik, baizik eta badakidalako euskal komunitateak eta nire arloko aditu eta aritu hoiek erne jarraituko dutela. Eta agian nazioartean, guztizkoa, nazioartean, agian irakurtzen dute, asmatuko dute, Japonian, Hongkonen, ez dakit, beste milaka lekutan, eta agian horrek ez ditain beste kezkatzen. Baina bai kezkatzen euskal komunitateak nire lanari buruz zer esango duen, ez? Claro, baina hor dago zure impactua. Orduan, zer ulertzen dugu impactu bezala, ez da? Bai. Asko zobea ez alda zure inguruko lau aditu horiek arretaz irakurtzea. Guztiz. Bai, horregatik esan dut, komatxoen artean jarri beharreko impacto
ezakit ia esan zer den, ez? Esaten duten Bai. inpaktu hori. Bakarrik badakidana da, gero guri, bai, baloratzen gaituztela inpaktu jakin horren arabera, ez da? Bai, eragin hori, ez, gure komunitatean ere, Bai. eta ze ekarpen egiten diogun, ez, nik zuk aipatu duzun bezala, nik ere ekarpen hori egin nahi dut, eta horretan ahalegina egin nahi dut, baina askotan, bueno, esan dudan bezala, ez, ingeleseko artikulak ez ditut hainbeste zaintzen eta mimatzen. Hori uste dute, bueno, esanguratsua dela, ez. Bai. Eta zabaltze horretan, divulgazioari buruz hitz egiten ari gara, ez dakit garrantzitsua ikusten duzuen divulgazio hori guk ikertzaileok egitea, samaragian zu bi aldetan zaudez, edo ikertzaileek edo kazetariek, kultura zientifiko hori nola sustatu behar dugu, gaur egun ere fake newsak ditugulako, baditugu sare sozialak, baditugu etengabe bombardatzen gaituzten albiste guzti horiek, baina divulgazio hori nork egin beharko luke, kazetariak, ikerlariak? Bueno, nik asko sufritzen dut harreman honekin egia esan. Alde batetik orain ikusten ditudalako lehen egiten ditun akatsak. Eta aldi berean jarraitzen dudalako akademia ikusten bere baitan gotortuta dagoen esfera bat bezala, ezta? Ez dut ikusten orokorrean ahalegin handirik egiten denik sortzen den ezagutza guzti hori jendarteratzeko, ezta? Eta orduan komunikabideekiko, bueno, badagorlako, ez dut esango espresu, baino, ez, hau ez da gure esfera, ez gara hor sartzen, entzun izan diet ikertzaile batzuei nagia ematen diela, ez, hortan aritzea, ze, klaro, nik beste lenguaia bat kontrolatzen dut, ez. Eta pentsatzen dut, bueno, ez dela oso justua, ze azkenean gehienok bintzat diru publikotikan egiten dugu lan, eta ondorioz funtzio publiko bat betetzen dugu, eta batzutan ahaztu egiten zaigu hori, eta gure lanak gizarteari nolabait mesede egin behar dio, eta lan hori itzuli behar zaio gizarteari, nahiz eta gero behar bada inorrez egon prest hori irakurtzeko. Ez dudan sinisten aldi berean, ikustet interesa badagola ikerketan eta akademian sortzen den ezagutza horrekiko. Baina ez dago komunikazio ez dago komunikazio egokirik, ezta? Eta amorro ematen dit askotan kongresuetan eta hola, ez? Igual gertatzen zait, ja unibertsitatea handitako jendeari eta hola entzuten. Eta batzutan pentsatzen dut, erabiltzen duzun lenguaia superakademiko, superkomplejo hori, ezinbestekoa da? Ez dago modurik ikertzen duzun hori modu asko simpleago batean formulatzeko? Edo da modu bat zure burua urruntzeko eta gotortzeko eta esateko, eske ez naiz sartuko nire egiten dudan esplikatzera, ez duzu lertuko, baina funtsean da ez dudala nahi inork ni kuestionatzea nola ez? Ez da nire buruari eraikitzen dio den horrelako barrera babesgarri bat bezala, ezta? Eta bueno, horrek ematen dit egia esan kristonpena, ezta? Gero bestaldean dago, noski kazetariak ez dira adituak eta seguruenik konplexutasun handiko ikerketak ondo transmititzeko horrek elkarlan handia eskatuko luke, eta seguruenik telefonozko 10 minutuko elkarrezketa bat, baino gehiago, eta askotan kazetariek ere ez daukate denborarik hori baino gehiago zuri eskaintzeko. Orduan, bi aldetatik hobetu beharko litzateke, baina uste dut unibertsitateetako prentsa bulegoek egiten duten lanaz aparte, hor zubi gehiago sortu beharko liratekela, eta denok izan beharko genukela buruan hori gure funtzio soziala edo publikoa. Bai, uste dut oso interesgarria dela, eta ikaste prozesuan ere laguntzen duela. Gure hausnarketa horiek zabaltzea, ez? Eta ariketa hori egitea, ez? Hizkuntza akademiko edo horretatik eguneroko hizkuntzara jeistea, gure lagunei, gure ikerketa zertan datzan azaltzeko gai izatea. Eta horrek ere laguntzen digu, aldi berean sozializatzen, ez agian kazetari batekin egingo genukeen bezala, baina gure lagunei, gure senideei, gure ikerketa bera zabaltzen diegunean, horrere ikasten ari gara, ez? Beste hizkuntza bat menperatzen ari gara, beste modu batera ere gizarteari itzultzen ari gara egiten ari garen, ez? Gero beste gauza bada, inpaktua nola neurtzen dugun, eta beste historia guzti hauek, ez? Baina ikaste prozesuaren parte dela esango nuke, eta askotan ez diogula ez denborarik eskaintzan, ez baliorik ematen, ez? Aipatu duzun bezala. Ez dakit zure kasuan nola ikusten duzun, Xabier? Uste dut zait, honi zerran duzuna. Nire ematen dia nardagarre dutzen zait, komplejidadiari balio handia ematen zaio. Baina berez merito gehiago du simple, ez? Komplejutasun guzi hori, ez? Abstraizia,
abstrakzio lan hori, ez, kentzia garrantzizkoa zen, eta jartzia bakarrikan importante dena, ariketa hori agriketa zaila da. Hori egitz komplikatu da. Eta nire ere izu, eskonezka ematen diete holko, arlo guztietan, igual ingenieritzan, igual, hemen gara kultura zientifikoa, ingenieritza ez da zientzia, ingenieritza da zientziaren aplikazioa. Orduan, nire sensazioa da baita ere, divulgazioa dela, zientzia basikoa divulgatzen alduzu, baina ja zientzia hori orduan eta aplikagarriagoa izan, divulgatu behar duzu, bihurtzen da pixko bat marketing, gero dago jabeitza intelektualen propiedadia, ez, patentien bidez, aspektu teknikoetan, eta hori, eta gero, bai, azpimarratu nahiko nuke porrotx, zemen gara kultura zientifikoari buruz, berak erraten zuen, kultura zientifikoa, berak eskatzen zuen eskola kirola berrin, eskola kultura. Ez, nik uste dut gaur, gure denbora liberan zatea hundia hartzen duela kirolak ikusten, praktikatzen baitare, ez dut erretan kirolo gaizki dagoela, baina baitare da, baina da lehiakortasuna, pum. Telebistan ez dago sukaldaritza programarik, telebistan ez dago kantu programarik, telebistan daude konkursuak, ez? Eta hori da, antropologiak fijo esplikatzen dula, baina da, lehiatu, pum. Ordu nahi dugu kultura zientifikoa. Posin konkurso bat, denak aber norden listoan, ez? Bueno, miluz, ja badu. Hori izango zen, kultura zientifiko gehien zabaltzen duna. Bai, agian eta gainera saioiek esango nuke, bueno, miluzek enduta, baina beste batzuk badaude, baina bai irrasaioak edo baita ere telebistan eskaintzen diren saioiek oso desordutan, ez? Eskaintzen dituztela eta lana handia egiten dutela, ez? Divulgazio horretan eta tartea eskaintzen diotela gizarteari, baina gizarteak ere zer kontsumitu nahi duen, horretan erronka handiagoa dugula esango nuke bira hori egiterako garaian, eta esan duzu ez, persona batzuk horre gotortzen dira, beraien ideia horiek ez dituztela beste modu batera adierazi nahi, ez dakinderi irudipena ematen dit askotan, ez dute den beraien adierazte horren mugain edo zailtasun horien seinale. Ez dute diren gai beste modu batera lan hori egiteko, ez dute diren gai arnas pixka bat hartu eta beste modu batera gauzak azaltzeko, ez? Agian ere hortik egon liteke, ez dakit? Bai, bueno, zerbait gehiago baita ere gai honen inguruan gehitzearren, divulgazioa zaba, bai, funtsezkoa da, baina nik baita ere gehituko nuke zerbitzu publiko horren baitan, eta Samarak komentatutako ideia horren baitan, nola baiteko gizarteak edo jendarteak informazioa izatea funtsezkoa da. Azkenean izateko eskubideak, bai, borroka sozial ezberdinak bideratu ahal izateko, azkenean gizartean baldin badago nahasmena, oso zaila da, adibidez sistema, ez dakit demokratikoagoa, edo, bai, eskubideen borroka horietan, murgiltzea, nahasmena dagoenean, fake news horiek daudenean, eta zailtzen dira gauzak, ez? Gauzak nola baite iluntzen dira asko, orduan nik uste dut funtzio horretan ere, divulgazioa garrantzitsua dela, bai, eta, benetan ikertu diren ideia horiek plazaratzea, eta jendarteak, ezagutzea, ez? Eta komentatzen zenuten horren arira, bai, lenguaia, eta ze nola, badaude pertsona asko bai kongresuetan, eta beste foroetan, eta ez dugu ezer ulertzen, zer esan nahi duzu, mesedez, ez lurreratu esaten ari zaren eta zailtasunak hori egiteko. Nik hori lotzen dut botere kontu batekin. Azkenean, kongresuetan, bai mai batean egotea, ematen du nolabaiteko botere sensazioa, edo autoritate jakin bat, ez, duzunaren sensazio hori, eta horrek engantzatzen du, eta nik uste jende askori asko kostatzen zaiola hori soltatzea, orduan nik botere espazio horiekin lotuko nuke, nire esperientzian, eta hori badibidez hizkuntza juridikoan oso argia da. Hizkuntza juridikoa oso zaila da, oso teknikoa, oso espezifikoa, eta, baina funtzean arauak, ez, zer dira, gizartea, ordenatzeko tresnak, ezta? Baina, oso zailak ulertzeko. Ni horitzen naiz, adibide konkretu bat jartzeko, esperientzia pertsonala. Zuzenbide ikasten hasi nintzenean, lehenengo mailan, beka bat eskatu nuen. Eta, erresoluzioa, karta gutun batean, ailegatu zitzaidan etxera irakurri nuen, eta ez nekien beka eman zidaten ala ez.
Benetan ez nekien, eta irakurri behar izan nuen, 3-4 aldiz, eta esan nuen, bueno, bai, Uste dut. ustut baietz, eman didatela, baina nola da posible, ez da, lenguaiarekin zerikusia dauka, eta, bueno, nik uste dut, alor zientifiko, jakintza alor guztietan ematen dela, baina, bueno, nire kasuan, bai, nire esperientzatik zuzenbidean bereziki ematen den kontu bat da, eta bueno, boterearekin lotzen dudan zerbait da, zentzu horretan, bai. Oso interesgarria aipatzen ari zaren hau, ez? Azkenean ere gizartean ze interes daude, lehen ere hitz egin dugu, ze gai gailentzen diren, ze ordena izatea nahi dugun, zeri ematen zaion espazioa, eta horri lotuta aipatu duzu ere, nortu zilegitasuna espazio zehatz batzuk okupatzeko. Nor du ahotsa, nori ematen zaio, nor dago mikrofono aurrean, nor ez dagoen, zer entzuten dugunez, eta agian baita ere disiplina artekotasun horretan edo gure hizkuntza moldatu behar dugun horretan, ba ikergazte bada ariketa interesgarri bat, ezagutzen ditugulako beste alor oso guretik oso desberdinak diren alorretan, bueno, eta gurean ere ez, dauden ikerketak eta horiek transmititzen dizkiguten ikertzaileek, ba, ahalegina egiten dute, eguneroko hizkerara jeisteko, ez? Eta gai dira, bi hizkuntzen artean mugitzeko. Agian eskoletan, ez, ikastetxetan landu beharreko, ez, eskola hizkuntza horri garrantzia ematea, ba etorkizunean agian erabiliko dugulako, baina gero ere, beste lanketa batzuk egin behar dira, kultura zientifiko hori bultzatzeko eta ahalegin hori egiteko, ez. Eta aipatu dut, ez, zilegitasuna, espazioa nork okupatzen duen, nola okupatzen duen horretan, eta ekarri nahiko nuke, eta baita ere ikergaztez hitz egin dugu, eta horregatik ekarri nahiko nuke, ikergazte kongresuan Marta Luxanek esan zuena, ez? Berak hitzez hitz edo irakurriko dut. Ikertzeko betaurreko morerik ez badugu jartzen, androzentrismoa birsortzen ari gara. Eta hortaz, ez dakit, uste duzue, honek garrantzia duela, edo generoaren ikuspegia lantzea nola ikusten duzu, badakit hemen hortan begirada handia edo zabala duzuen bi ikertzaile zaudete, ez dakit zuen, alazne zuen kasuan. Bai, bueno, nik esango nuke Marta Luxan oso pertsona azkarra dela, jatorra izateaz gain, eta orduan berak esaten duena jarraitu beharko genuke, bai, baina egia da, berak arrazoia dauka, eta zentzu horretan, funtsezkoa da, bai, betaurreko more horiek jartzea izan ere, bestela, ez dituzu ikusten gauza asko, bai, funtsezkoak dira galtzen dituzu errealitatean dauden hainbat alderdi, eta azkenean guk ikertzen dugunean, bai, nahi dugu ekarpen bat egin, nolabaiteko ekarpena, bai, gizarteari edozein alorretan, ez? Egonda. Orduan, interesatzen zaizu begirada handitzea, begirada zabaltzea, begirada anitza. Eta orduan, betaurreko more hoietaz gain, hori, bai, argi eta garbi beharrezkoa dugu, baita ere behar bada beste begiradak ere txertatu beharko genituzke, bai, arrazistak, arrazaren inguruko begirada, nik uste dut horre lan asko dugula egiteke, klasismoa eta interdisciplinaritatea eta intersekzionalitate horretatik ere, nik uste dut ikuspegia ikerketan lantzea, bai, garrantzitsua dela, bai, esango nuke. Bai, zure kasuan, Xabier, ez dakit nola ikusten duzun. Horreitzen naiz, bertze podcast batin, Uin Ultramoreak, Ana Galarraga komentatu zula, 2023 izan zela, lehenbiziko urtia, non, nola kotxiak, modelo bat ateitzen duten, egin barti uste testeuak, crash test, akzidentatu barti uste ikusteko nola gertatzen den. Eta ipatu zon, izan zela, 2023 lehenbiziko aldiz, muñeku horiek, testeatzeko paretzen zuen muñekuak normalien omen dute tamaina eta pisua gizonana. Eta lehenbiziko aldiz, 2023an probatu zuten, bertze neurri batzuk probatu hartu, ez? Eta bertze abiatibide ingenieritzako munduan, badago, kazetari bat, ez da ikerlaria, kazetaria da, Suediako kazetari bat, Katrine Kielos, egoten da hola asunto ekonomikuekin eta egin zuen liburu bat, The Mother of Invention, How Good Ideas Get Ignored in an Economy Built for Men. Ez? Eta aipatzen du bi adibide, bat kotxe elektrikoa, gaur egun saltzen digutelikan kotxe elektrikoa Tesla, eta bitu segundo batin, zenbat kilometro orduko, ato da hostia, kolpe bat hartzen du eta agontzen du, bere garaian egon dela urte, konbustioko kotxea gaien duzelikan elektrikoari, elektrikoa bihurtu zen emakumientzako. Edo garai urtako propagandan zen, suabia, ez etzuna hor mertze egiten ez. Eta bertzea zen maletak, aipatzen zuen, maletak, 80ko hamarkadan, jarri zizkioten maletakeri, lehenbiziko aldiz zirrika.
Ez, ze ordura arte, pues maletak eramaten zuten gizonak, eta emakumeek ez zuten maletek eraman barren batzulako gizonak, eta nork ez du barrabilikan eramateko maletak, ez? Eta 80ko hamarkada arte, itzizkiuten jarri, zirrikak maletari. Da, bueno, etzen zabaldu maletari zirrika jartzia 80ko hamarkada arte. Eta horrek ere nolako eragin eduki du, norbaitek ikertuko zuen, norbaitek hasiko zuen hori, ez? Beharbada bai. Hortan, eta bueno, horri lotuta ere, beste adibide asko ditugu beste arlo batzuetan, ez? Adibidez, COVID txertoaren garaian ere emakumeengan zeuzkaten albo ondorioak, oso berandu arte ez ziren ikertu, eta baita ere, alarma sozial oso handi bat egontzen arte, eta ere nolako ikerketak egin zituzten, ez? Eta benetan bazeuden, horretan eragiten zuen aldaketa oso garrantzitsua, ez? Hilerokoaren gora berak sortzen zituela, eta hori sistema endokrinoarekin, eta nolako lotura zuen, Nire ez? izugarri ditzen zait. Bakit hemen ez dago laino errosasun zientziatokoa, baina da adibide mitikoa. Medikamentu bat, ateitzen duzu, probatzen duzu gizonekin, ez dago bigarren efekturigan, merkaturatzen duzu, bigarren mailako efektuak, kendu barko ditugu. Sorpresa. Eta gana ikertalde horrek, ez da hori utxe egite bat bezala markatzen. Ez da, atei dugun merkatura produktu bat, kendu behar izan dugu, utxe egin dugu, hau, ez? Ez da... Galdetuko nuke gustora, zeren guk ikerketa proiektuak aurkezten ditugunean, nolabait esango dut, derrigortuta, edo behintzat begirada feminista hori euki behar dugula, ze atal bat dago. Generoan nola eragingo du zure ikerketak. Eta pentsatu nahi dut ikertalde guztiak edo proiektu guztiak horri erantzutera behartuta egongo direla, baina gero horrelako adibideak ikusten ditugu eta ez da gertatzen, ez? Eta era berean, oharka behan, ez? Hilerokoaren inguruko odol errealarekin, eta gainera uste dut etzela odol erreala, uste dut plasma erabilizutela, edo egontzen gora bera, hilerokoaren inguruan eta konpresen absortzioaren inguruan egindako lehenbiziko ikerketa 2023koa da, edo 2022 edo hor buelta hortakoa, ez? Orduan, honek ere nola eragiten digu, ez? Gure egunerokoan, ordura arte tinta urdina erabiltzen zelako iragarkitan ikusten duguna. Eta orduan, claro, testura, sensazioa ez da berdina. Eta guzti horrek nolako eragina dauka gure egunerokoan, ez? Ez dakit, Samara. Bai, izugarrizko ondorioak dauzkalako, ezta? Gizarteko sektore oso zabalak ez direlako kontuan hartzen, sortu delako nolabait ustezko sujeto neutral bat, zeinengan, ikerketa guztia aplikatu daiteken, ezta? Eta honek, medikuntzan, urrutiagora jongabe, kriston ondorioak dauzka, ez? Betik hasi ditugu bihotzekoaren sintomak, eta antzadanez bihotzekoaren sintomak ziren gizonezkoen sintomak, ezta? Eta orduan, hipokondriakoa geranok alferrikako sintomak bilatzen aritu gara, denbora guztian. Baina nik uste, eta beste aldera begiratuta, ezta, ikertzen duen sujetuaren ikuspegitik ere, garrantzitsua dala, ez? Eta honek ja eskatzen digun, nolabait, feminismoaren edo genero ikasketen ulerkera pixka sakonago bat, askotan irutzait akademian, deialdietan, eta gelditzen dela horrelako gauza numeriko batean, zenbat emakumezko ikertzailea daude, ikertzaile nagusia emakumezkoa da, puntu guztiak zuretzat, ezta? Eta horrekin, ez dugu bermatzen, behintzat horrekin, ez? Hori ondo dago, paso garrantzitsu bada legitimatzeko orduan, eta behar bada aukera gehiago daude gero benetan ikerketa feminista bat egiteko, baina ez da berme bat, ezta? Eta nik uste, genero ikasketek akademiari egin dioten ekarpen garrantzitsuenetako bat dela, ikerketaren beraren posizionamendu ideologikoa ikusaraztea. Alegia esatea, ze ikerketa gainea izan da, ustezko egiak eta begirada objektiboak aldarrikatu ditun esparruetako bat. Orduan, eta hori ez da inundik inora horrela, ez da, orduan, feminismoak horre esan duena da, ez zuk ikertzen duzu zure motxila kultural batetik, eta zure motxila kulturala baldintzatzen dute zure jatorriak, zure generoak, lehen aipatu ditugun gauza guzti horiek, ez da, orduan, hortikan, abiatuta, aukeratuko dituzu zure ikergaiak, zer iruditzen zaizun garrantzitsua, zerrez, ez, eta hori dena aukeraketa sorta bat da, ez da. Eta bestalde batetikan ere, nik uste garrantzitsua dela, nolabait, genealogia, ezagutza feministaren genealogia bat ikusaraztea. Ez da, ni badokatetxean liburuskatxo bat, da horrelako novela grafiko txiki bat bezala da, ezakit novela dan ere, kontakizun bat bezala, oso ironikoa, eta izena inglesez bakarrikan ezagutzen dut, ezakit itzulpena badagon, The Trouble with Women izena du, ezta? Eta orduan da, historiako liburuetan nola duen erretratatuta gizonak eta genioak, eta orduan horrela hasten da. Aspaldiko garaietan,
genioak zeuden, gizonak zeuden. Eta emakumerik ez zegoen horregatik ez dira agertzen historiako liburuetan. Gizonak zeuden eta haietako asko genioak ziren, eta orduan agertzen dira, ez, genio guztiak horre erretratatuta. Eta bueno, hori ez gertatzeko, garrantzitsua da, emakumeok sortzen dugun ezagutza hori ere nolabait ikusaraztea, eta horren genealogia bat sortzea, ez da hartzea, hori Marta Luxanek esaten duna, eta guk ere beste zerbaiten bilakatzea. Bai, eta oso interesgarria aipatu duzuna, ez, ikerketa askotan agian emakumea bera, esan duzun bezala, ez, 8 emakume daude, 2 gizon daude, eta gainera ikertzaile nagusia emakumea da, beraz, proiektu horrek aurrera jotzen du, edo tribunaletan behar ditugu, gutxienez emakume bat eta 2 gizon, eta orduan, kupo izatearen, emakume kupo izatearen, ez dakit, jadanik nazkatuta gaudela hortaz ere, ez? Deitzen bani magaituzu izan dadila benetan horregotea merezi dugulako, edo horregon da ekarpena egin dezakegulako eta egiten dugulako, ez? Ondo dago, muga horiek jartzea edo tribunaletan oreka hori bilatzea, baina baita ere ikusi behar da, ez? Zein den arrazoia. Eta gai honetan ere, beste gorputz batzuk, beste iruditeri bati, batartea eskaintzea, ez? Askotan, esan. Bai, puntualizazio bat nahiko nuke besterik gabe, ze askotan bueltatzen gera, ez? Legitimidadearen inguruko eztabaida honetan, askotan ateratzen da ideia hori, ez dut nahi niri deitzea emakumea naizelako, ez dut nahi horregon emakumea naizelako, nahi dut egon ikertzailea naizelako, ez da, ikertzaile ona naizelako, eta diogu horrelako beldur bat horri, ez? Deituak izateari emakume izateagatik, eta nik uste, eman behar diogula buelta, eta esan, baina eski orain arte hor zauden guzti horiek zauden gizonak zirelako, esan ez. Legitimazio horretan. Noski baietz, eta hori izan da horrera manditun lehenbiziko irizpidea, eta gero horren barruan eraiki dituzte bestelako jerarkiak, baina lehenbiziko jerarkia erabakigarria hori izan da. Orduan, gaizki dago zuri deitzen emakumea zerelako? Ez, zeske bestela dituko dituzte gizonak direlako, ez da? Orduan, uste dute horri pixkate modu positiboan edo buelta eman behar zaiola, eta hori hartu. Agian gure iruzurtiaren sindromeak hitz egiten du gure izenean, ze horri ere, lekua ematea batzutan kostatzen zaigu, ez? Ahots hori pixka bat jeistea, edo hainbeste espazio ez hartzea, ez? Galdetu nahi dizuet ere, zuen ikerketak, nolako lotura duen nazioarteko beste ikerketekin eta nolakoa daukan hemen egiten duzuen edo egiten den ikerketarekin. Zaki Xabier zure kasuan, nolako loturak ikusten dituzun? Nolako loturak, bale. Nik zer ikertzen dut. Nik ikertzen dutena da ez batetikan energia biltegiratzeko sistemak, litio joiekin, bertzetikan elektronika, enaiz espertoa ez batan ez bertzean, baina biek bat hartzen duten ez arlo horretan, hor nago ni. Orduan, elektronika, gaur egun elektronika leku guztietan dago, lan falta ez dute dukiko, biltegiratze sistemak ematen du modan daudela, nahiz eta txinatarrak gehiago diguten, ni gustora txinatarren platerri izaten naiz egin. Ni naiz maionetan ez ingenieruan, nire ikerketa dago, zure ikerketak balio badu kotxe bat edo avion bat edo termat egiteko, hori zurea da, ez? Dudik gabe. Eta Euskal Herria ere, azken ningua askizona industrializatua gara, orduan. Agian podcasta hemendik hasi behar genuen azalduz, ez? Zertan egiten duzu lan eta nondik jotzen duzu, baina orain sortu zaigu aukera hori eta eta gero zure gaitasuna ere, egiten duzun hori modu divulgatiboan, ez? Azaltzeko eta denok ulertzeko moduan egiteko, ez? Orain egin duzula, ez? Ariketa hori leno hitz egiten egon gara, ez? Ikertzaile batzuk ez dira gai, ez? Aski modu errezean denok ulertzeko moduan azaldu diguzulako, ez? Bi hauen artean zaudela, eta espero dugula etorkizunean bien aditu izango zarela, ez? Aritzearen ondorioz aditu bihurtuko garelako, ez? Agian, ez dakit. Edo elkarguneko aditua. Elkargunean. Disiplinartekoa. Disiplinartekoa, elkargune horretan. Elkargunea ordunta komplikatu egin. Ordunta borobil gehiago, ez? Ordunta arlo gehiago nastu, jakzu izateko bakarra puntu horretan. Hortan aditua, ez? Claro. Aditua eta aritua, ez? Claro. Zure kasuan, nola lotzen dira? Begira, nik ikertu izan dut diskriminazio zuzenbidea. Diskriminazioaren kontrako zuzenbidea. Eta orduan kasu honetan, nazioarteko tasuna oso argia da, zen guk dugun diskriminazio zuzenbidea badator, batez ere Europar
eta horren direktiba deitzen diren, legedi motetatik, ezta? Eta, nolabait, nahita nahiez, ikertu behar duzu nazioartean, dauden erlazioiek. Eta gero, Euskal Herrira edo gehiago, nolabait lurreratuz, ikerketa, nik egin izan dudana, eta niri normalean gustatzen zaidan metodologia mota da sozio-juridikoa, deitzen duguna. Orduan, ikertu izan dut, hemen, batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan, zein dinamika, zein praktika, zein iritzi egon diren, adibidez, auzitegietan, epaitegietan, diskriminazioaren inguruan. Orduan hor adibidez, bertaratu naiz epaitegietara, eta adibidez, nire tesian elkarrizketatu izan dituen, hainbat epaile, agente juridiko eta bestelakoak. Orduan baita ere, saiatu izan naiz nolabait lurreratzen, diskriminazio zuzenbide hori, nola, gero ikusten dugu hemen, adibidez Euskal Autonomia Erkidegoan, ezta? Nik modu horretan egin dute elkarrizketa hori, ez? Edo erlazio, erlazio hori. Eta interesgarria da ere, ez, ekartzea, zer esaten digun marko orokor horrek gurera, eta aldi berean ere guk ze ekarpen egin ditzakegun, ez, marko horretan egin badezakegu, baten batez, batzutan kostatzen dela hori aldatzea, baina horretan aritu behar dugula, ez? Samara, zure kasuan. Nik tesia egin nun oso bertako gai bati buruz, Euskal Gatazkaren memoria kolektiboa nolari diren eraikitzen, nolabait ura zuzenean esperimentatu ez zuten gazteek, ez? Eta orduan, elkarrizketak egiten nitun Euskal Herriko lurralde guztietan, 15 urtetik hasi eta 22 urte arteko gaztei, gutxi gora bera. Eta gero saiatzen nintzen, pixkat ikusten diskurso horietan, ze patroi eta repikatzen ziren, eta pixkat, nolako harreman eraikitzen ari ziren, nolabait, iraganeko garai, beraien zaila oso iraganeko zen garai horrekin, ezta? Orduan, niretzat zen gai bat, nei asko gustatzen zitzaidana, eta beharra handia ikusten una lantzeko, ze 2018an hasi nintzenean, oraindikan etzen hitz egiten memoria terminoetan Euskal Gatazkari buruz, oraindikan etaren desarmea gertatu gabe zegon ere oraindik, ez? Eta orduan, nik ikusten nion arazo bat momentu horretan garrantzitsua zena ikertzea. Eta nazioartekotzea nola eman da? 5 urte horietan, tesiak iraundun 5 urte horietan ez nintzalako ausartzen estatuko kongresutan ezer esatera. Iruditzen zitzaialako jan egingo nindutela, eta berehala nolabait bombardatuko nindutela terrorismoaren, horrelako, izendapenekin, eta hori da. Eta nolabait nik planteatzen ditun terminoak memoria, gatazka eta bar, ez zirela onartuak izango. Orduan zer egiten zuzenean nazioarteko, oso nazioarteko, alegia, oso urruneko kongresutara aurkezten ditun nire proposamenak. Eta pixkat hori izan da harremana. Gaur egun ja pixkat memoria gaiak baztertuago dauzkat, eta gehiago arrimatzen ari naiz, nire ikerketa taldean lantzen ari diren lerroetara, eta horiek, ez dira hain gatazkatxoak politikoki, eta orduan, horrek bestelako esparru batzuk esploratzeko aukera ematen dit. Baina 5 urtez hori izan da nire esperientzia. Eta preste egotea ere, ez, nazioartera jotzeko, aukera hori izatea ere, bertan agian trebatzeko, askotan nazioarteko kongresuetan ere, beste trebakuntza bat jasotzen dugulako, agian ikergaztek ere espazio hori eskaintzen digu, ez, ikertzaile edo eskaintzen die ikertzaile gaztei, nila, ez da izor sartuko, baina sartu nintzen bere garaian, baina horrek ere ematen digu, ez, entrenamendua, gure hizkuntzan ere, aritzeko aukera, eta agian esan nahi dugun hori, esateko ahotsa edo plataforma ez izateko. Gai interesgarri pila bat atera dira, eta pixka bat gaurko saioa isten joateko galdetu nahi dizuet, ea ikerketak zer eman dizuen. Izan daiteke zerbait fisikoa, izan daiteke zerbait emozionala, izan daiteke zerbait jakintzaren arlokoa, bizi estiloa, zer da ikerketak eman dizuena, zuei? Zaila galdera, Esan daiteke pijametan lan egiteko aukera. Bai, noski. Bai, ala da, lehenbizi ez, lan bat, baina, arago, neri eman dit denbora. Denbora irakurtzeko, denbora sakontzeko, lehen ez neukana, ez? Kazetaritzan hori da falta zaizuna, eguneroko produkzioan zaude, eta egunaren bukaeran horri bat entregatu behar dezu. Eta ordura arte dokumentatzeko denbora eman dizuna, hor gelditu behar da, ezta? Eta behar bat aurrengo gune beste gai bat landuko dezu. Orduan, nolabait etzoa zain beste sakontzen. Eta ikerketak ematen dizu,
beste tempo bat, eta beste sakonera bat. Bai, eta ze garrantzitsua ez, erritmo hori mantentzeko aukera izatea, eta gauza bat bakarrik egiteko privilegioa izatea. Izugarrizko privilegioa da, lujo bat. Denbora izatea irakurtzeko, eta hori izatea zure lana, niretza da bizitzan gehien eskertzen duen gauzetako bat. Bai, ze bai aipatu duzu eta bai hiruok ez, irakaskuntzan gaudela eta irakaskuntzan gaudelarik zenbat gauza egin behar ditugun eta irakurtzeko tarte hori zein murritza den edo zenbat zaindu behar dugun, ez? Ez dakit, zure kasuan zer eman dizu, zer ematen ari zaizu ikerketak? Ados nago Samara komentatu honekin, nik ere gustatzen zain niri ere gauzak poliki egitea. Orduan, bai egia da, nizen konturatu, baina segurazki hau izango da lanbidean momenturikan motelena. Tesian edo gero iketzen segitzen badut. Ni gelitzen naiz, izatutako personakin, indako lagunak, pasatako momentuak, tertulegu barne. Eskerrik asko. Ze privilegiatuak garan, ez? Hemen egoteko aukera bukitzagatik. Claro. Bai, zure kasuan. Nik gehituko nuke askatasuna. Baita ere, nik uste dut, ikerketak ematen dizuna da askatasun maila handia, zuk nahi duzun hori ikertzeko, esploratzeko, bai irakurketa horiek egiteko, hau behar bada ez da aplikatzen lor guztietan, ezakit behar bada laboratorio batean lan egiten duen ikerlari batek ez dauka aukera bera, baina ustut gutxienez giza zientzetan aritzen garen hori, bai, askatasun maila handia ematen dugula, eta nik uste dut hori privilegio handia dela baita ere. Ikerketak ematen diguna. Bai, aukera hori eukitzea, ez? Aipatu duzu ere, adibidez laborategietan, edo segun eta zein baldintzetan dauden ikertzaileek, salatzen dutela, ez? Egoera, oso muturreko egoerak bizi izan dituztela, eta agian beraien ibilbide profesionala, nola baitere mugatzen dutela, kanpotik, ez? Ez dietelako aukera ematen jarraitzeko, edo asko baldintzatzen diela, persona zehatz batzuk bultzatzen dituztela, edo persona zehatz batzuen ibilbidea bultzatzen dutela, beste batzuena mugatzea, nik nerean gehituko nuke euskaraz ikerketa egiteko aukera izatea. Eta horretan divulgatzeko aukera izatea. Uste dut hori dela, ez? Nik sentitu dudan ekarpenetako bat, eta Xabierrek esan duen bezala ere, jendea ezagutzeko, beste esparru batzuk ezagutzeko, disiplina artekotasun hori horretan aritzeko, eta ondo esan duzun bezala, podcast honen bidez, hainbeste jende ezagutzeko aukera. Eta isten joateko, eta gaurko saioa bukatzeko, galdetu nahi dizu, eta zeintzuk diren zuen erronka aurrera begira. Ez dakit, Xabier, ze erronka dituzu? Tesiak autu, azken txampa. Animo, kandelak piztuko ditugu ere, dena ondo joan dadin, baina ez dituzu beharko. Konfiantza osoa daukagulako, baina badazpada, piztuko ditugu ez? Samara, zure kasuan? Ni orain irakaskuntzan hasi naiz, eta nire lehenbiziko erronka da unibertsitateko labirintuan ez galtzea, ze askotan irudipena gauza dela ikerketa, eta beste bat akademia instituzio bezala, ezta? Eta zer nahiko nuke, edo zer ez nuke nahiko etorkizunerako, pixkat oinak, nahiko nituzke oinak lurrean mantendu. Uste hori ez dela beti erresa, eta gainera diru laguntzen eta lehiaketen zurrunbilo horretan, batzutan igual bukatzen degula gauza batzuk ikertzen ez bakarrik ez ditugunak nahi, baizik eta baita ere ez direnak hain errelevanteak gizartearentzat, ezta? Eta bukatzen degula ikertzeagatik hori delako momentu horretan, ezakitze instituzio hori interesatzen zaiona, ezta? Eta nire buruari pegatina bat jarri beharko banio, uste hori izango litzatekela. Agian gertatzen zaigulako hori helburu jasangarriekin, orain edonon eta edozein lekutan sartu behar ditugula, eta ez dut esaten garrantziarik ez dutenik, baina batzutan ere behartuta sartu behar ditugu, eta agian kostatzen banimada sartzea, agian ezakit, pentsatu beharko genuke ez, hau nola egin, eta ipatu duzun hori ez, laberintuan ez galtzeko, aritxoa utzi jertxean, eta bilatzen joango gara ez, bidea zein den, baina bestela ere aliatuak badaude unibertsitatean, badago jende asko, eta nik ez bulegoko atea irekita izaten dut, hasi berriei askotan hurbiltzen atzaiez esateko, hemen nago, gauza sinplenetik hasita, kafetegia non dago eta nola iritsi, gure bulegoa benetan laberintu badelako, gure bulegoa ez, gure fakultatea benetan laberintu badelako ez, eta dauden bide desberdinak
bilatzen laguntzen dietelako, ez? Eta ez gaituzte prestatzen, ez? Irakasle izateko, akademiarako prestatzen gaituzte, eta irakaskuntza bada erronka bat, ez? Horretan bidea dugu, zure kasuan. Bueno, bat dator zuen erronkekin, tesia bukatu nuen, baina hori erronka handia dela, esango nuke, eta momentu gogorra, baina hori bukatu nuen, baina gaur egun, pixkat egunerokora joaten baldin manaiz da kontziliazioa, esango nizun, eta nik uste dut hau ez dela ikerketaren zerbait espezifikoa edo, baizik eta, nik uste dut pertsona guztiek edo langile guztiek duten arazo handia dela, eta hortxe nabil. Ea, nola orekatu. Dena lana, bizitza, hortxe. Zaila da, erronka horri eustea. Uste dut ere unibertsitatea bera gizonentzako forman eraikia dagoela. Eta traje hori nik askotan nabaritu dut, handia edo txikia edo, finean ez zaidala ondo gelditzen, ez? Eta behar dudalan ere moduan, ere bidea sortzea, benetan akademiako esparru horretan, gustora sentitzeko, ondo sentitzeko, ikerketa benetan zentzuduna, ez? Aipatu duzun bezala, Samara, egin izateko, eta horretan uste dut bidea urratzen ari garela akademian hasi edo hasten ari garen emakume asko, ez? Eta beharko ditugula konplize gehiago, ez? Humanitateaz galtzea ere, garrantzitsua iruditzen zait, oinak lurrean izatea, eta uste dut podcast honetan gaur erakutsi dugula, ez? Humanoak garela, lan egiten dugula esparru oso desberdinetan, baina gai garela, ez? Gure ikerketa ere zabaltzeko, beste modu batera gauzak egiteko. Eskerrik asko, gaur hemen partekatu dituzuen kontu eta hausnarketa guztiengatik. Eta baita ere, espero dugu komunitate, bai unibertsitateko komunitateak, eta baita ere, gizarteak, eta orokorrean, arlo guztiek ez, aintzat hartuko dituztela, hemen esaten ditugunak. Zorte honona opa dizuet zuen ibilbidean, zorte honona ere tesiko defentsan, gozatu ere defentsa, bai, garrantzitsua da hori, eta espero dugu laizterzuekin berriz elkartzeko aukera izango dugula, eta zuekin, beste aldean zaudeten horiekin, espero dugu urrengo atalean ere gurekin egon gozaretela, dakizuen bezala Euskal Herriko aurten, denboraldi honetan Euskal Herriko etxeko desberdinetan gabiltza, eta datorren saioan, sorpresa izango dugu, eta zerretan hon, eta Gasteizen izango gara, eta han emango dizkizuegu urrengo xetasun guztiak, entzun ikasi eta sentitzeko, UEUk Euskaraz sorturiko bideo podcast honetan.